Oin dela urte eta erdi inguru, ikusten duzuen hau dana, etzan halako oin dela urte eta erdi inguru, hau dana, basua zan. Oin baina, berreun txarri ingururen bizitok isa da. Peio Bilbaoren txarri txai. Kaixo, Peio, atzalde hon. Bueno, esan zeue txarritxa, momentuz ikusten daunez txarrikumak, ez da? Bai, momentuan txarrikumak. Zenbat, ze adindakoi edo ze denporadakoi? Momentuan bi eta erdi bueltan nengo dira. Bila bete eta erdin bueltan, da ikusten dugu, bueno, pila bat azitza badauzela, ez da? Bai, ez da oso onditza ondikan, txikitza dira, baina ja azten da, bai. Beho, indala urte eta erdi, hau dana, basua zan. Orduan hasi zinan zeu txerria aztegixakin, zer dela eta edo ze... Bueno, basarri bat erosi ginoen 3-4 bat urte maztiak eta bisok, hemen elgetan bertan, eta bastante terreno zati zukan. Eta esan gina, bueno, guztakoak animali esplotazioen bat jartzea, baina buelta asko moten animali tipo jarri, azkenian txerrixagatxik erabak ginen. Arrazoi bereziren batengatik edo... Ez, momentu hortan rentabilian txerrixak emotesan, bai behan zean inbertsioagatik eta emotesan diru ekonomikamente, erabak ginen txerrixak jartzea. Momentu hartan esan duzu, ezta? Bai, momentu hartan, bastante aldatu dira gauzak, baina, bueno, danian ez bakarrik txerrixitan jarri baina beste esplotazio tipo bat bai arazoak igual egongo zean, zatxik pentsuan gaztitziakin, larri gabez. Oia, behala ingo dugu berba, pentsua zenbat jaten dauen, zenbat ez, baina holako, guztiatik bat, ez? Zerotik azteia, ez da muten lan erreixa izango danik, zelako izan da prozesua, Peio, zeuena? Bueno, bastante komplikaua izan, lehenengo gaztenek programan sartu jarri izan ginen, hori Europati datorren diru laguntza batzu dira, gaztiak baserri munduan aurrera itxeko, eta horrekin eta etxeko diru pixkatekin da, aurrera hasi ginen lanian. Eta indozue, bine bat guztiategi hau, ze parte dako honek, edo ze dago azitegi honetan? Bai, hemen txerrixiak izentzeko plaza bat dago, gero barruan loitzeko lekuak gela diferentetan, eta mendixean ibiltzeko 15 hektareako saiak. Mendixean ibiltzeko ze hori da esaugarritxetako bat, ez da? Bai, honen txerrixa hau basatxerrixa da, durok arrazia da, baina basatxerri elkartiak saltzen da baserriko txerrixa azke azitzeko txerrixa. Eta hon ikusten ditugun honeik, nola bai esan geke, Peio, 3. belaunaldia diala, ez da? Bai, 3. lotia dira, honek loteka joaten dira, 5 hilabetean behin, 6 hilabetean behin egoten dira txerrixak hemen, 5 hilabeteko gizentzen 5 hilabete, eta hilabeteko bazio sanitario itzen da. Eta mentxe esan bezala, ja, 3. txandia beti esaten da, zezenak barreratik ikusti baino, barrutik ikusti beto dela gupea laixingu txarrixakin? Bai, hemen jantziko ontxe erropa nire jantzita gaten mogan, eta sartzeko aukeri duko barrura ikusten. Osondo ba, guazen. Sartu gara barrura, hasieran pintu bilurketan dira beriala gerturaketan dira danak, bilurra guro galtzen dago gala? Hone ez da bilurra sobitzen, harrapatzea nahozunean, harrapatzea nahozunean azten diak horrika batera abestera, hori zaitasun gehiago. Baina ondo datortzen dira, esku datortzen dira. Durok arrasakoak diala esan duzu? Bai, Durok arrasakoa, hibridazioa da, hori Durok arrazia Kanadatik datorren arraza da, ja isa Europa guztian da danean, erabiltzen arraza generalian. Bertako txerri rasak eta raitxik dauz bazkena estizioa, baina produzio aldetik, hau da produktu duena. Errentagarri zen, ez da? Bai, errentagarri zen hau da, aldiak gainera. Eta berreun, ez da? Esan dugu txanda honetan, ondik lortzen dira berreun txarrikuma hola? Bueno, Naparroan da araban dagoz aztegi batzuk, horregatik bai lortzen dugu Euskolabel izatea, okelau, Euskolabeko okeli izatea lortzen dugu. Eta hemen inguruko txarrikuma dira azkenean. Ikusten dugu, jaten dabitzela, gustora jaten dabitzela baita, pentsua, ez da? Bai, hone pentsua jaten dabe, danak... Dana granua, hau erak jaten dabe, dana mezkli egin dago, da oso gustora jaten dabe. Egunean zenbat kilo, Peio? Egunean 500 kilo jaten da oin momentuan. Gero ja ondixo badeanean getxo jaten da. Getxo, Olako bi tolbak 15 egunean ustuitzen da. Zenbat kilo dako momentuan?
Hoi momentuan, txikixenak gabe 25 kilo edo, eta ondizena 40-50. Eta zenbat lortuko dago, hemendik bost hilabetik burura? Esperantzia, gauza da esperantzia, eta ero ze utetzen da den. Baina media bat, igual, salik 120txik, 140, 160 artian hortxe biltzen da. Oso hona bali madia 160, baina hori da onena, urtelikena. Eta gero, nahi azten dianean, haundixak egiten dianean, ze pasakin daurekin, peio? Hone, hiltegira. Hiltegira. Bai, hemen oinatin daka hiltegira, baina horra ezin dira txerrixek bialdu oinatina, orduan dana bialtzen dira zestura hor iraetako hiltegira. Basatxerri elkartia marruan gauz, eta basatxerri bera dakazia prepauta iztagazinoak, hiltegitxik eruan, da gero, erak despieziak itxeko, bai urde azpiko itxeko, jamon jorrak itxeko, txoritxo itxeko, horre gauzadan itxeko, era jan dana repartu ditzen da, zatitxu ditzen da, eta repartu itxeko jaten dira. Ikusten dugu gainera hemen bai, zementuak ineta inguratuta gauzela, baina leku asko gehiago dakoi, horra adibidez, logelak esan duzu, ezta? Bai, hor logela daoz, danak hor ziestan egoten dira, lo. Eta gabian, honek adibidez, gabian ez da horretira biharrak, era bakarrik etortzen. Eura bakarrik. Bai, zu hona etortzen gabeko amabizelan, atxerrianak barruan daoz. Igual, bate holik kanpuan, ugerate, no? Baina dana beteta hotzen da barruan. Zentzu hortan, lan asko eskatzen duen animalixa da edo ez? Segun konkretu batzu dauz, adibidez, bakuna bian eguna, edo kargau bian eguna, kamioian edo karri bian eguna, gero garbitzeko egunak eta bai, baina egunerokoan ez da lan asko moten. Ordu bete txoa, plazia garbitzu, da honek kaka egunen etxen da bai, da garbitxun da. Haube jantzila gauz eskapritxoz, haube eskatu ikixatzuelako, ez? Bai, hau dana sanidadeko gauza dira, da azkenean kanpotik datorren jendia, da bai bertan erropak eta ikusten da beti kontu zilioa hartzaten du. Hemen ikusten dugu jateko tokixa batetik, loitiko lekua bestetik, eta hor basua, eta hori da, ezta? Eurak hor libre goten dira. Bai. Hemen ikusten moan ura berateko eran lekua dake. Ura bastante eraten da honek. Udan, holako 15.000 litroko tankia udan 2 egunean, 3 egunean erantzen da. Usten daue. Bai. Eta gero ja, hoxen, ezta? Hemen baso inguru honetan... Bai, hemen salia dake, pixkat zabala inda nahitza, manejarako da hobeto dalako. Baina gero ja hor bera ontsi ikusiko, zela daken mendizan iritzeko. Hau da euren ezaugarrixetako bat, euren baldintzetako bat, hola azke hasilakoak izatea edo hori zeuek erabakitako oso zer... Ez, hau, guk erabaki dugu momentu jakin baten, basatxerrien sartu bazelako. Zuk azkenean itxemo zu esplotazio bat, araban naparroan dauzen estiloko esplotazio bat dala nabe baten edo... Bai, intensibo esateakona, hau da estensibo egindako esplotazio bat, orduan beste gauza da, honen libre derri horrean bidea, dakau reglamentua dakau hektareak eta markatze eskuna, zenbat txerri holiken hektareako, da holako gauzak. Basoa nola libre ukitziak, ze onura dakartza edo ze... Hemen adibidez kastaina disa, orduan kastaina jaten dabe, eskurrak eta jausten dana, horre gauza dana jatetxue. Horrek eragini badako gero okelan eta edo... Bai. Eta batiz bat mogitziak. Hau adibidez hartzen mozu solomo bat txerri horrena, beste txerri batena, honek izan beteagoa daka, da kalea oso altuko txerrizia dira. Hori edozein profesionalek ikusten da, horta dedikatzen dena arakinako ikusten dago, kalia oso altuko okelia da. Okela ona dala, ez da? Bai, oso ona, ez da ona, oso ona. Berreunekin hasi dozue, hau, mendik 5 hilabetera berreun izango dira baita edo hor galera hundi egoten da edo... Tokatzen da, 10 bat txerri lizke... Bai, aldi bakoitzian. Bai, ondo joaten ba, ez baina pixka txarto joaten batzu, 10 txerri hileik tanda batia. Eta lan berdina da txarrixak oin neguan hasi edo udaberrizan hasi? Lan iguala. Gauzea gero etekina zenbat emoten da, ez da ben emoten. Era zenbat izentzen dian, da horre gauzak. Oin adidez, ontxe giro honekin da, izka gehiago kostatzeko arrankatzea. Udan ertzago azten dira zirako arrankia. Bai, lehenengo zerra bat, era berua temperaturiakin da, hobeto, tendia dano modan, gure modan. Eta oin neguan hotza kentzeko erak jarritzen dabe. Temperaturia hartzeko gorputzea asko jaten dabe, baina ez totzen ekua okela eitzen horrek. Eurak konsumitzen dago euren, ez da? Bai, otzagaitxi bidaben jatekoakin, Peio, nintxe, zautu dugu, bai azte gisa bera, bai bentxe basuan.
eskerrik asko, gaur hau dana irakustearen, da sorte hon hemendik aurrerako bidean be. Bai, eskerrik asko tortzearen, da hemen gauz, zatia jendia konsumitzeko bertako produktua. Oso produktu hona ala betatzen dugu, da merezi dela konsumitzea txerriki hau, osak aukeria badago eta